artista izan, baina era berean lotsatia eta pizkat beldurtia. Artista munduan pizkat lan egiteko, ezinbestean da pizkat eskaparatean jartzea. Eta beak horrekin sufritu egin zuen asko. Eta ekartzen zizkion, baita ere ondorioniko txarrak ekartzen zizkion. Belaunaldien arteko lokarria izan dela, ez? Bai, gu 80. hamarkadan atera egin denean, ze interesa izan zuen egiten genuen guztiarekin, nola kolaboratu zuen eroai kontraturekin, baina gero bere baita ere jarraipena, ondorengo belaunaldiekin, beraz, horako lokarri estu bat, ez? Izango litzatekela. Betiko gogoan izango dugula bai Mikel bera, eta bai bere kantak, bere obra. Eta nik uste dut, euskaldun guztiok beti beste hainbat eta hainbat autorekin batera, gogoan izan ditut adibidez, Iparragirre bat, Senpelar bat, Txirrita bat, edo guzti horiekin batera, Mikel Laboak ere bere presentzia edukiko duela euskaldun guztien eguneroko bizitzen baita ere bere kantekin. Badaude zenbait pertsona da zenbait referentzia iruditzen zaizunak ezin direla sekula falta eta modu batean edo bestean sekula faltako ez direnak ez da beti herri baten historian eta jende askoren oroimenean geldituko direlako eta gainera belaunaldi iraungo dutelako eta nik uste dut Mikel Laboa horietako bat da. Uste gure hezkuntza sentimentalarekin lotutako pertsona bat dela Mikel, ez? Eta nire kanta asko gure bizitzarekin lotuta daudela, ez? Eta hori kantari bati buruz izan daiteken gauzarik ederrena da. Galantza bezala segurutzat egiten handi bezan. Kume handi bat izan da. Kume handi despistatu bat. Aldi berien persona bezala eta gizon bezala hola mundu bezala maite zuen persona. Eta gero bere hartzelan hori berriz, nik uste nahiko namaria dela. Zelan egin duen da hor gehatuko da, hilko ez den personai bat. Hazin izen pixkat bere kantuak ezagutzen gozuetan, jende asko dazka. Da guretzeko maisu ondia da eta usabare bai, eta baita erreferentzia, Euskal Herriko erreferentzia ondia da. Hori da, paliza bat hartu nuen gaur goizen, baina aurrera joan beharko dugu berak izaten bezala. Mikel Laboa kantari bezala oso berezia izan da. Berezia izan da, bere kantatzeko manerak eta bere espresatzeko manerak, espresaerak ezartzen zion bere kantuari halako misterio berezi bat, ez? Ni beti Mikelola ikusten dut, kantu bati etekin izugarria, fascinazio handiko ateratzen zion persona bat. Zan, gizorio, zan, bere garaian, mundu komplikatu izan zen, guretako euskaldunintzako. Eta ez da bakarrik ikono bat, ez da. Ez euskal zutade bat, como hacer la nación vasca.